argiaren podcastak Etorkizunik espaldin badu, zertarako nahi dut bigarren aldia. Obeda irusta txiki izan, eta ez aritz handi eroria. Egin ezazu, egin behar duzuna, baina ezazu egin bigarren aldiz. Ez dugula nahi, zer falta zaizu bizitza eskuetan izatea? Ah, noski. Zuk libre bizi nahi duzu bizitza. Ez baitzara, bi alditan biziko. Ez. Ez gaituzte bi alditan hilko. Hiltzen duena lenda biziko bala da. Baina inor bere burua aurkatuz joan zen besteengana. Eta zu bere era berean hilko zara baita. Bein bakarrik, lehen da biziko bala. Zerbait esan nahi dizut, bizitzarekin jolasean ez utzi lastanik eiteke, eta ez galdetu inoiz, zer galdu genuen gauzak behin bakarrik egitearen. Ez begiratu atzean zer utzi genuen. Niri bigarren aldiak hilda jaiotzen zaizkit, negarraiten dudanean. Barkatu. Gaur ez dut kantatu nahi epika. Ez dut nahi beste berorik. Nik ez nuke zertan kantu hau kantatu. Azken arnasa eman nahi nuke. Baina beti dator bigarren bat. Nahi gabe egin nuen lehendabiziko, eh? nahi gabe egin nuen lehendabizikoa bigarren eratu. Gaizki dago. Nik ez dut sentitzen. Erreza izan da. I you. Eta ongi etorri guztioi, berriz ere BTNera bueltan gatoz bigarren aldi batekin, nola baiteko bigarren aldi batekin, bigarren denbora aldi batekin, bueno, deitu nahi duzuen bezala, baina bigarren aldiz gatoz. E, nabarituko zenuten bezala gure portada edo, bueno, ez dakit oso ongi zer e, honetan, jende berriarekin gatoz, baina gure adiskide maitea leire, e, ez dugu gure artean izango, bi teoria daude, horren horrean, bat da, erasmusen dagoela, <coughs> eta bestea da, argiak e, presupostoak hitzu duela, eta ez daukala dirurik leheren soldata horrein txeko. ikusi zein den sinistu nahi duzuena. Eta... Besterik gabe ez, bai. e, ekarriko ditugu pixka bat gurekin hitz egitera eta hausun hartzera eta tontakeriak egitera. Leiren parte. Orduan, eh, dut gaurko gonbidatua. Bai. E, eh, gaurkoan, eh, gure bigarren aldia buruz hitz egitera, ekarri dugu, lehenengo aliz, Jon Maia! Ue, <coughs> ongietorri Jon! Ezkerrik asko. <coughs> Zer moduz? Osando, osando. osando. Gurduri gaude. Oparitxo bat ekarri dizuet. Ai! Atxe puntu hori emango diot. Zerotzat. Guk elkarri izenarekin deitzen dugu, baina, ah, vale, vale, ondo dago. Bale, bale, bale. Vale, Badak itezka atu zela ontaz hitz egitera, eh? Baita ere, baita ere. Baita ere, baita ere. Ja, izak hitz egin du pila bat horri buruz. Esan da, esan da galetan. Hoi oh, da, hor da. Ez asko, egon ginen komentatzen, ba, Zeran ekarriko rizake, balu. Zeun ekarriko balu. Ojalá eta ekarri du. Bueno. Ez kerrik asko. Ez matu, eh, torno pariak. Etzan oso originala, eh? Ez, ez, ez. Bueno, pozik gaudez. Nahi, niko bai, bai. Nego pozik gaude. Pozik bigarren aliz. Gaude. Pozik egoteaz gain. Daukagu oso sintonia guaia, oso sartzeko bideita guaia. Oso guapa gaude, bideoan. Bai? Eta, eta hemen bai? Daukagu, orduan, e, hau baldi madaziera, nik ez dut bukaera ikusi nahi. Bueno, bai, bukatuko da. E, ea, e lehenengo <laughs> eta wow. bain, e, gombidatuak etortzen direnean, e, sekzio berezi batekin aurkeztuko ditugu, Eta, bueno, e, ez dakit oso e, jentzeta den, edo ja boomer gelditu dena purba egitea. Zauru baina, erabaki dugu, e, gugele begiratzea, zure gombe izena, eta wikipediak ematen digunaren berri eman, eman zuei. Orduan, nixartu nintzen jarnuen jon maia, wikipedia jon maia, eta... <laughs> gauza oso garantzitsu bat jartzen du bertan, eta da, lehenengo ja, ematen duen datua, da nire ustez zure Wikipediako daturik esan eta Duda da, Jon Maia, ez nahasi Jon Maia dantzariarekin. Hori <laughs> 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 da importantia. Hori da lehenengo, <laughs> lehenengo datua. Eta gero, egiten du zerrenda, zerrenda luze bat, ez jartzen du. Bertxolaria, abeslaria, idazlea, itzultzalea, dokumentalgilea eta euskal filologoa. Ah, gubezela. Bueno, oh, ni eso, ni bai. Aizea bai. ez dakit zerbait gehiago zaren, edo gehitu nahi duzun beste as... zerbait zerren da. Importantiena horreztu jartzen. <laughs> A ber. Gauza gehiago naiz. Vale. Azkoz gehiago hori <laughs> baino, bai, bai. Hori da jendea dakiena. Eta da, da gero, eh, dago, e, eh, Wikipediako horrian, bueno ez, beti ba, zer zaren, zer egin duzun, palmaresa, zekizera, zekizera. Eta gero, zure Wikipedian dago, e, atal bat Euskal Gatazka politikoa Euskal Gatazka politikoaren atala. Ba, gracia, o sea, está que gracioso de mañana. Curioso abentzat bai. Bai. Ah Berezia da. Wow, Jon Mayaga Tosca Politico. Bai, bai. <laughs> Asko tan izan. Bertzularia idazlea Ez politikoa politiko, bakarrik. <laughs> bueno, eh, hortaz, eh, genizun, eh, galedun egin izun, eh, Euskal Gatazka politikoaren adagoen bezala, zuk zure Wikipedian e, ze sekzio gehituko zenuken alde batetik, eta gero, ea zuk inoiz aldatu duzun zure Wikipedia. Ez, es, ez dut inoiz aldatu, bigarren gotik hasiko naiz. Hori gaurko gai bigarren, bigarren aukera, galdiak. Eta ez, es, ez, ez, ez es naiz inoiz sartu ezer egitera hor ez, ez dakitegi asanda zeinek egin gozun ere edo irakurrita zen aukan ez lehenago aspaldi irakurri nun bai aspaldi aspaldian esantziatenian wikipedian negola gainat denentza da pixka bat ostra wikipedia ba, <laughs> wikipedia zaude ez da wikipedia zaude eta ematen du ai ba. ja hor zerala zera la hor e, famaren eh? bule barrean, sanset bule barrean. Ja, total, ez da ni importantea eh? ere, <laughs> <laughs> <Bain, laughs> ja, ze gero kuere bagaude. Baina, ja, neri egia da esan duela, guau, wow, ta gero jartzen duen ia bakarra da Xabi zumea, <laughs> <laughs> baina bueno, ondo dago. Bigarren aldia. Bigarren <laughs> aldia, es nasi, total. Ez <laughs> <nasi. laughs> <laughs> A ber, nik hor, eh, karo, hor jartzen ditu, ba, publikoki egiten dituzon gauzak. Baina, eh, egia zan da, bizitza paralelo de gente dauzkat. <laughs> jendeak imaginatzen ez ditun ibilerak eta harremanak eta lagunak ere bai eta bai bertsolaria izate izanik nahiko bariatua da nere bizitza hori. Bueno, garai bateko bertsolaria izanik hor zuekin yeah. konparatuz ja igualen hain bariatua, ezta? Baina Bazaraion. bai Bai perfectamente un batean zaude, pues ez da kit, ez da. Eh, futbolista famatu batekin, da igual, pues saudé ez da gizenekin esan, baina... Konzertu bat. Penelope Cruzekin, Madrilen. Uau, wow, wow, <laughs> uau. Hori horrutzi dut, erdi de balde, baina ez da gezurra. Ostra. Ba, guk esan nahi anizun, e, benetan kapritxo esartzen bat aldi mazaizu, eta Wikipedian zerbait jarren baldin bauzu ez dagoena esateko, eta guk vale. eh, hartuko dugula. Ez que enteratu ginen, orain dela gutxi uste dut, nire bai, uste dut zuekin batera enteratu dintzela, baina uste dugu norberak ez dezakeela bere Wikipedia editatu. Osea... Ah, zuke ja. zinduzu sartu eta baina, editatu zu baldin mazera. Eran nola daki. Baina, da. barko duzu izena, en plan, usuario ja, bueno, eh, kontraseña. Mazunus, email bat, zaila ez da, ez? Ja. Nik esango bani, jo maia dantzaria nahizela. Ja, utziko eh? bueno. Hori bueno, nik nekien datu. Vale, bueno, lemizi hitz egiten hasteko eta horrela, ez duen nahi egia da, eh, ez dela podcastonen plana, egitea gonbidatu egin elkarrizketak eta gonbidatu izate hau elkarrizketa saio bat eta hitz egitea gonbidatu hori bakarri baizik eta hitz egitea gai buruz gombidatu e, ekin besteak beste tertuliatxoak eta bezala egitea baina egia da gonbidatuak ere zerbait egatik ekartzen ditugula eta e, nahi genduen azaltzen hasi zergatik iruditu egun bigarren aldiei buruz hitz egiteko zu ekartzea egokia zera. Nik ere jakin minan bia daukat. Bale. Datu bat baino gehiago daude, asko ikertu dugu guk. Vale. Eta e, dauzkagu arrazoi bat baino gehiago azaltzeko. Lehenbizikoa da, eta jakini gainera podcasta horrein ja ez dela bertsoari buruzkoa. Eta ez da, ez da, gaur jon etorri da, baina bueno, nola bertso lari azaparte gauza asko den, ez da. Vale. E, eta bertsoari lotuta kronologia bat bezala egin dugu, Eta da. Tecnologia erdi gara bat, hau guk, guk, ezagutu dugun John Mayaren... Aha. Bai, oza, mila behat da... Ez, gu behar... Laro eta txapelketan fa. ez dakik gu zertzinen. Orduan duan, e, dakik guna, bi mila eta txapelketan, nagusian, bertxotan, egin duen oso osondo?

ez zen ondo atera hori. Hor... Yes, hori. Dai, zulora. Zulora erori zinen, eta e, kalean geratu Esan zinen. Ezan gogu, beteneko jarraitzaileak zinetan nontzat, ez dakiko duzuen finalistak sartzen direla finalerdietan. Eta finalerteak egiten direla la bi errandatara. Eta lehen gorrandatik bigarnera, sei bertxorari kalen direla, eta jon alaburte hartan e, fase horretan e, kaleratu zuten. Eta beraz, etzegoen zuzenean Euskal Herriko txapelketan, eta hasi zen, 2000 eta gu bezalako basura guztien Ez gara basura. <laughs> <laughs> Ez gara, baina... <laughs> Txarrokin. <laughs> Asi zen dira, dai, txarrekin. Gu bezala txarrekin, ba, garen lekutik, normalekin. Asi zen, eta, ba, derrepente zegoen, ba, gu bezalako jendea, eta John Maia saio berean, eta, klaro, noski John Maia mundu guztiari, Baina, baina zesa... bueno, yo ni razi Bai, baina sufritzen. Ja, eh? ja, sí, este nuevo. Ya, ya, ya el eh. Le lengo saioa. Ni que me estés saiazo bat Zuk lehenengo eta hane bigarren uste dut. Bai. Increíble. Ni bai, en eso, gracias. Ni en acuerdo. Eh, friki en momento. O sea, Harry tipo Nein. cero de Frikia. Frikia leer. <laughs> vale. Eta, orduan, bimile eta kantatu zen duen gipuzkoakoan. Eta gero, bimile an ama zazpian, ya, bai pasa zinela, txapelketan agusira. Baina, geratu zinen finalaren ateetan bezala. Gainera, kantatu zen duen, eta ez genekien kantatu zen duenean, haber finalera pasako zinen edo ez, gizer. eta hor, repunto. Eta zuk sartzeko, kantatu zenuen zure lehenengo azken agurra. Ah. Esan zenuen, bueno, nila banoa, ah. ya, ya, bale. No, no, te... eh, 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 ah, lelengo, nerea lelengo eta linka. zeuden. Linca, lelengo linka, ah. amurrioko saioa. Amurrio, amurrio, kantatu zenuen ah. azken agur, hau. Hau ah, xe, Amaika urtekin irten nintzen bertxotara gaur bezela umetxo bat, txapelketetara, ta zer diogu, beken bada, segiko dut bisitatzen, amurriotaraba. bat. <laughs> ta zer egingo diogu Beken ezin bada Euskal Herriko plazetan kartuko gara <laughs> Ta esan genuen, ba bueno, hilden, junda? Ba, ya vale. Baina ordu ba, bai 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 ez nekin eh, finalera zinduazen Baina esan zen duen, ba espada, ba da espada, bai. agurtuko naiz normal, elkartuko bai, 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 gara, bai, bai. denego ez dela. Baina, ez, ez zen izan. Karo, handik bi urtera, bapatean, ateatzen da, gipuzkoako txapelketako jendearen zerrenda, eta, mm -hmm. ba, jo emagari iritsitza joan dimedia, eta esan zen, bueno, total, Ez, nik zein godut. Hora, inzertauk okay. handik egiteko udazkenean. Osa, azte <laughs> <laughs> <hasta laughs> libre. Sandu <laughs> Sa agur, baina bueno, jendeari berdin dio, no es diago horatzen. Eta <laughs> esan txuen, venga, ba, apuntatuko naiz, total. Igual, <laughs> venga. igual ondo ingo dut. Ta, pasa, apuntatu zinen, pasa zinen finalera, bai. eta gero finalean kantatu zen duen agur hau. Ah. Aurten jon bai txapela, batzuek irrikan, tanik entzuten nien erdi inbiditan, kantari segiko odet berriro erritan, txikitan asinuen nere dinamikan. Hauxe <laughs> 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 aitortuko <Ay, t> <laughs> det gainera egitan. Bertsolaria izan nahi nuke haundita. Eta horria esan genduen modu jazta. Osa, Amaitu da, txapelketa guzteko performantza vale. Bi aldiz utzi du txapelketa. <laughs> Bi aldiz joan da. Que... Iritsi zen gero. <laughs> pandemia In eta de dena gaina pandemia motivatu zinen bertxoekin jendeari gratis bertxo pilo bat egiten filantropia joan filantropia osa ikaragarria ikaragarria eta animo Joder, musu bat sei, izan zan soziologiarik eta intenso bat gero ansida de atake bat eukindu ambulantzian eraman mangin duten ze tartean bostildako onziran baitare no, no. eta Danazan, ba, kasu estremoak, eska zeukan eskabatentzat, aurdun zeuden hainbatentzat animatzeko, e, eh, bakarri zeona amona, ez, dana erizainaz yeah, yeah, zuen yeah. aizpa beste batek, eta hola ia iruren. Eta karo, danak entzuten itun eta dene egiten nien bertso gana, yeah. zeran sartuta, eta eraba sinistuta, ba, yeah, bertsorre lagunduko ziela, eta, se bueno, forta. baina, parentesia gota gero. Baina, orduan pentsatu genuen. Wow. Aiba. Ikusiko aizu. Igualan dago perriz. Euskal Herrikoan bapatea Jon Maia. Ikusiko ez zu, 2008-an, berriz ere Jon Maia, ze, ze agurre esan du, baina lehen ere esan zuen da berriz apuntatu zen, total berriro ingo du. Eta bapatean, sartu dinen orako egun baten Twitterren, eta ikusi genuen. E punto. E punto. Garen... Ikusi genuen <laughs> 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 Zuharte, <zuma>. Au! <laughs> eta ikusi genuen, Tweet bat, eta tuitak zekarren. Osa, tuitak ah. zeukan idatzi bat, eta tuitak zeukan argazkia zen baita ere idatzi bat. Kanban egindakoa. Ze ah! <risa> se, <risa> se, se pro, eh? Ze pro. pro. Eta zen, ba, hori txapa bat, esaten, jazta, ja, no. orain ja benetan bukatu da, eta eta jende pila bat superemozionatuta, agur, Mai, ba, ba, da ba, ba, ere ba, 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 nire ja, agurrari buruz, e, Egin, egin zizkiaten, da bai, jende, bai, egia zan da posa amaten dizu, ba, ba esaten, esaten dezu eta ba, jendeak, ba, zure ibilbideari egiten dio nian olako, <güls> bueno, tza, kaso egiten dizunian ez <güls> da, benetan, e, uste duzu ja amaitu dela zuen txapelketa ibilbidea, <güls> edo akaso ikus, ikusiko dugu berriz e, jormaia txapelketan? Mm, ez zait bat ere gustatzen ezer definitibotza jotzea. No, si ja. <laughs> ez zai bat ere gustatzen. Horrek ematen di sentzazio bat e, eriotzarena. E, be, bizitza <laughs> renunziatzen dezula betirako, ez da? Ez, zerbaiti, eta etzai etzai... ez zai gustatzen, ez zai... Ez, zinda esan inoiz definitiboa denik. Egia esan da, noiz jakin laike zerbait definitiboa dela betirako dala. Da, ba, uste oso gutxitan jakin lehiken lauri, gehienetan, gehienetan ezin da jakin, eta nahiz oso konbentzituta egon, inkluso, ba, gero igual ez da definitiboa. Eta Txapelketarekin e, hola utziko dugu, ez da? Osa, leizterka txatuko berriz gurekin. Zein edaki, zein edaki, motibatzen aizuekin. Berriz gurekin Euskal Herriko hasierako fase. Atea zabalik. Zea hortan. orain atera dute apuntatzeko epean nahi bauz. Ez, orain orain gontan, Zarra <tanez. tanez>. guan nahi Se, <tanez. <tanez> piku izan. Piku haua izango da. Ja, total. Ja, pixka zartuta, hola, pixka... Ja, txapela emateko egaraian zaudenean. zure buruari emateko. Txapelaren bila. Ja, total, deitzen dizuten den txapela emateko esan eta orain apuntatzen da nere buruari emango dio. Piskat e, agurrera ere, piska kostata jaikitze zela <laughs> Ostra, yo me Venga. Vale, ba auzen bersori lotuta geneukan zuek hartzeko arrazoia, vale. bi arrazoi nagusi bat, bigarren aldi hori edukitzen duena berriz ere utsetik hasten. Eta baita ere bi, bi aldiz agurtu duzula txapelketa, eta nordaki irugarrena, izatekotan, ba, irugarren beteen egiten dugunean, deituko izugu irugarren aldi buruz <hazurra> Bi, dauzkagu, us, dauzkazu uste dugu, bi autobiografia idatzita. Ez daki gurri mundu autobiografia bat den, uste dugu baietz pixka bat. Besteak gehiago. Ezan daitekela. Besteak gehiago, ni beste irakurri nuen. Eta hori bakit baietz. Berria jaio gine. Bai, bai. nik hori irakurri nuen, friki garai baten. Eh, Atzera zuenean. Eh, bakarra, eh? Ja, ja, ez, ez, imaginatzen <laughs> de, jende asko irakurri duela. <laughs> Bai, baina nik eukin duen bertxarekin nire gara ifriki eta hor... Bai, a, nik uste denun bertxolaritzaren e, liburu eh, bertzula olako liburu batek. Rokan e, gerrak, gure garaiko Euskal Herri hori eta gure garai hori ba, e, esplikatuko suna modun batera, ez da, eta pixka unairen marrazkiekin, eta bar, ez irreberentea, fanzine estilora, letra tipoak, eta txuri beltzeko argazki asko, eta hile luze asko, eta roi hori, etze hola horako libururik, ez da, yeah. eta bueno, bai, da, hori egin un piskat horrekin ere, bai. Beraz bizitza batean bi autobiografia, eta oraindik di berroita maika urte. Orain di, gehiaren barro ditut. <laughs> <laughs> es que, ez que, naiz kapasa fikzioa iteko. Eh, komentatu ez... ez dela igual bi eh, autobiografia, hau da, kantu bat gara ere badela autobiografia bat didazko modu bai. bat, igual poetikoagoa, baina... Bai, eta honetan ere asko da hon ere bizitzatik. Gauza desente esaten ditut, <ideally> <pedaling> kasi nahiago ditudana, ez bai duzu irakurtan. Bale. bai. Entzun dugu Bai. baina poema bat dago irurogei horri aldekoa. Bai, lehen egon ez Eta horre ditud, gauza asko ez dakit baina gehiegi bai. <laughs> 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 Orduan, kantu bat gara zen guretzat bigarren aldi bat, ze kantuei bertsioak egiten dizkiezu, eta ia kantu berri bat gara da bigarren aldi baten bigarren aldi bat. Bai, zaila daukat ja trilogia egiteko. Ion, eske izena ere... Izena xa, ona hona da, asko kostatu zitzaia. Bai, ze nainun aurreko marka mantendu, ze ez da bakarri liburua, ez da bakarri diskoa, zuzenekoak ere kantu bat gara dira. Ja, osea, bat benkoa. gara da, hori da. Eta hor ez nun galdu nahi, marka hori ze jendeak identifikatzen du kantua gara nerekin. Ba, guk bete mantendu dugu mezera. Hoi da, Baig, eta total. kontzeptu bada, ez da? Kontzeptu metafora bada gure, bueno, ba, gure herriarena, identitatea, edo, ba, kantua me, da horren metafora utatu dudana. Eta hor dut zen, nola ingo dut, ez, da, no, ingodet, ez e, marka hori galdu gabe, jendeak jakin dezan, hau lan berri va d'alla. Ta gero gainera jak liburuaren gain nagusia da transmisioa eta etengabeko transformazioa gure identitatearen etengabeko eraldaketa, pues kantu berri bat gara. Beti gara kantu berri bat. Ba, hirugarrena egin baduzu kantu berriago bat gara. Kantu super berri bat gara, kantu berri berri. <laughs> eta gortu dala, eh. Aniuso. Berri grazia itzean ikusi denean kantu berri bat gara, tio yo. Oche, venga. Es más tuyo, venga. venga. <haz> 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 qué fuerte Silviorena, hori ere izan zen notizia oso ero bat, no oso ero bat, no no oso ero bat. Gaur ben urte betetzia. Silvioren azorionak, ah, bueno, karo. Gaur grabatzen da. Ja badak izuen, noiz grabatu. Ez da zuzenean, markatu. <risa> no, <risa> no, <risa> no. Vale, baina so azorionak, Silvio. Bate, bate, pentsatzen bazuen, zuen gau E, zu entzuten ari zaren egunean, ba ez gaude. Ba ez Hau ikusten ari zaren egunean, entzuten ari zaren egunean, da Silbioren urte betetzea. Du segunetan duz ikusten. Ah, hori da. <laughs> Silbio beti. Ba, espada beti. <laughs> Berdindu segunetan. Yeah. egunetan. Yeah. <laughs> da. Euskeraz erakutsi bezera gintzen nion, edo norbaitek. Instruzioak eman nizkion. Mm. Txistukari batzuk, gero. Ba, itezetak, ba, pizza, bezala esan bartzula esan nion. Ba, i, ze, <laughs> claro, <laughs> ja, gero jende esatu, pizza. Ja. Yeah. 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 Bueno, lehenengo itzaia zan batzuetan. Ja. Yeah. Eta nero zeukan horti beste itzuli beste bat. Eta, zaino, oiek esan doble zeta bezala. Ta kriston bildurranekan eh, nolako grabaketa E, bidaliko dute zigun, ze, karo, akatxez eongo ah. Uh. baliz, ba, esai gizon horrei Silvio Rodríguez-i berriz grabatu yeah. grabatu behar duela. Yeah. grabatu zuen o no, bere etxean, <laughs> zuen joan ere gabe. Zer Euskal Herriera grabatzera. baia joan, ez? ez? Ba, da, inaiko nuke baina... Nik uste eta arrestazun noia eskerrere animatu zala yeah. itera. Yeah. Ta zeintzen biali basea? Ja, kantu dena kantatua. Oh. Eta ea gustatzen zitzaion. Lemiziko gauza hori, eta bere idazkariak erantzun zigun. Silvio dice que le digáis que partes tiene que cantar. Hala! Oh. Eta orduan gu... Todas! Ez gineala, oskarrak <laughs> izan bihar hori ulertzeko. Entonces, kantara. Si, sí. gauratzen ez ez aldia, si, sí, Silvio lo hara. Ala. <laughs> Boa, Silvio, Eta, Eta gero, nik ez dut kantatu nahi epika. nik ez dut zinistu, eta gero, bidalizu nian da, entzun gendu estudioan, bere ahotsa gainera musikari gabe. Hau txabi musikari gabe. O sea, airean entzutezian bere hitzak solte bezala, eh? melodiaz kanpo. Yeah. Batzuetan, eta gero, igual, amago segundu. Oarkabe... <laughs> Qué fuerte. Ya. No está junta manda me zenitu nitzak. Eta, ostres Ia denak ondo zeuden Ia denak ondo zeuden se den. Ta la seita Eta posa un día ya al chorra gurezkutan segon ya. Qué guay. Bai. Vale. Zerta zaigin. Eh, Eta igual, honekin aurrera egingo dugu urrengo sekziora, orain daukagu sekzio bat... Eh, e, bete Lengo beteen ere no. egiten genuena. Eh, izena duena... Brrr, galdera randomak. Oh. Labur labur, egingo ditut nik eh, galdera batzuk, eta helburua da laurok erantzutea. Bale. Vale, labur, labur, Bai. bai laurok, zuk ere bai, karo. Laugara zurekin. Bueno. Eh, vale, galdera randomak. Bat. Jon Maiaren bizitzako gauza random bat. Baiki eki zuzer den random, Jon. Bai, bai. Abo leo bezala. Bai. Jon maiaren bizitzako gauza random bat. Asi gozarete? Ba, gauza random bat da, gure belaunaldiko jenderan artean, bere alaba ezaguna dela bera baino. Total. Total. Hori bila da. Eh, esango duzu zumaikoa <laughs> edo gauza random bat Jon maiaren bizitzakoa da, Elkartu ginela Jon Maiarekin gu zumaian boiurrian parrande egiten eta berarekin nargazkoa eta tera genuela beteen enjartzeko. Gora zen ez. Niretzat, ba. John Mayaren ditzeko gauza randometako bat da, amurri honen zundugun saioko asierako agurra. <tusurra> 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 da, aboleo, eh, baina... Eh... Chirritaren amonaren Isebaren Isterdia Eh... Verdi sí, Mozart Eh... Nere favorito ¿Tacuada? Iturriagaren ta eh, Madeleine Luján Bioren eh, Alderdia Wow de repente Bucatzen du Bi Yon maya Bider Bi Eh... Nereza da joan baiaren bizitzako gozari random benetako bat. Aztotan, eta hori zait, agurro hori bat batean horrela dena aboleo. Bikaina, ah. nere. Bai. Zuretzat? Bueno, nere bizitzako gauza random bat da, salantzari gabe, eh, zuen podcasta unerekin mm. aztean. <laughs> <Nere> Arrazoia. <bizitzako risa> <ere>, ba. <laughs> Inorketzuen espero, baina... Vale, bigarren galdera. Hau gure proposamena da, e, gubi ona, esan, baina Eskerri berdin du. E, egitea konbiatu guztiei. Zure ustez, zein urtaro zara, gukereran ere dugu, eh? Baina ez A. zein urtaro gustatzen zaizu, baizik eta zure Ni. izaera... Super daukat. Zein urtarok... Ah, Anerraketan erabaki dugu gure ustez zer zaren. Bai. Nire ustez, bueno, ustez su, baina bako izak berea, zuzu, eh? A, ni, ni. Bai. Su, su, su. Ah, uste nuen bera. Ya, baina bera kizango du berea. Eh, Bain, eh Ni udazkena. Esan izan diante negua, baina gustatzen zait sinistea udazkena. Guklen goan, eduki genuen baita ere teoria, nik udaberria uste dut, baina uste dugu baita ere, izan nahi dugula udazkena eta udaberria, baina, baina garela, ez dote negua. Udata negua ni udat eta bian noski. O sea, <risa> <risa> Baina esaten dugu udaberria eta udazkena. Ni nire ustez naiz eh, udazkena um, Bai? Baina klima aldaketarekin. Alegia, beroa egiten duen udazkena. Nire ustez udazkena... Ez, ez udazkena. Udara gehiago. Bai. A ber, ulertu duzu... Bai, e... bai, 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 klima aldaketarena. Baina, bale. Osa, zeba da bako berea, gero zuek nahi duzuena baldin bueno, baina, naiz. hau kritikatzeko leku bada. programa da, kiritu aragua. Bale. Jontzu? Ez da gehi nahi zen udara Total. edo gabonak. Gua, ah! <laughs> <laughs> <Ya está. risa> era bat, Ion. Eusk, era bat. Nera, uste zara, eh, gabonetako ez tan patun jertxe bat, sandaliekin. <laughs> Wow, <laughs> vale. A dos, a dos. Urtaro hori, zara. Bai, hori, sí. amesez. Vale. Bigarren gabonak beste hemisferioan. Oh, vale. Vale, ah. vale, ah. claro. <laughs> vale, bigarren aldiz kotxeko karneta ateratzea edo bigarren aldiz dbh garaia bizi izatea. Oh. Eh, mm. Nik uste dut, kotxeko karneta laburragoa delako prozesua baina garestia Bueno, eh, gura zuek DBH. Mestela. Ah. <laughs> Nik dudari gabe karneta DBH-era ez ditutzea gauza bat, osa, zara hau, eta... Bueno, joan zureta eta EGB ez. Wow. Bai, EGB. Eta zein aukeratzen duzu? Nik amagoz urte egin negarri nun. Ze, emozioz, iritsi zinelako. Oficialki sinyalako. ume izateari uste niola sentitzen nuen. Es bai. aitona bat barrutik. Eta ez nuen nahi. Wow. Ez nuen nahi, utzi. Eta ikastolatik, jun bar nunean ere, kiston tristura zartu zitzaian. Ikastola utzi Baina, bar Baina, DBH diferentea Rajun. da, eh? Osa, dbh itzultzea. DBH, kuirrontzat, dramen bai, eta traumenaroa. Bai. bai, ez da. Bai, niretzate, bai. Ni nahi hau Planeta Tera. Bigarren aldiz gaina, oeta ma marru zekin ateran un. ez duzu penkatu ez duzu, ez duzu teken du inoiz. Pegatzen dizu pila karneta bat. Karneta gidatzeko baimena ateran Bertsolari aldizkariak reportaje bat egin horri buruz. Jo <laughs> nahi karneta atera du. Albiste nazionala izan zan. Es que Bertsolari aldizkaria. Bertxolari aldizkaria albiste nazionala. Plaza guztitan hortaz kantatzen zan bueno, puntukako danak horri buruzko. Karo, eski, que hogeita marrurtera arte molestatuko zen dion jendeari, Imaginatu, Claro klaro. Tu. Ez, zuen, imagineatu. ni bide horretan noa, ez daukat karreta horrein dik, eh? Eski, ari zara molestatzen. Zema molestatu nun, ze eh, erruntasun sentimentu neukan, berro gota mar persona apagatu niela, karneta ateran unian, Zumaiko trainerua atera nula uretara. A ber. Atera ginen bertsolari guztiak. Ver, jate yo, eh? batian eta traineruan... <laughs> egun pasa bat antolatu nun goizetik gauerakoa olagarrua jaten egun osua. A, berdatu hau. Oh. Eta kriston <laughs> festa zarra ingenun. Eta gero amairu urte segido ingenun hori. Nere karnetaren kontua gatik. <laughs> Osea, garestiago. Karnetaren <laughs> Nere. No ospakizuna karneta baino. A ber, Jon, osa, eske... Baina unu <laughs> Baina gero, <laughs> beste amairu, beste amabi urtetan, engenun nere karnetaren eguna. Oiana, o sea, aner, or... ez dizuet ordainduko inoiz nire karneta ateratzen duan momentuan, eh? <laughs> Zuek egiten, galera hau indizionean historia hau, wow. ez es, da Ez, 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 nik karneta berandu ateratzen bai, nire ere duazara zentzu hortan. <laughs> bueno, nik <laughs> galdera <laughs> randomari erantzun nenez, eh, karneta nahi dut atera bigarren aldiz, lehengo aldiz atera baino lehenago alba dut. Eta, uste dut, eh, eskietut nahi nire bezarora bueltatu, orain, eskola batean ari naiz zinera bekin ganean, <laughs> Eta pixkat bueltatu nahi zen dena bezaro gora. Eta ez zaiz hori gustatzen. Eta nahi agaudut karneta. Hombre. Vale. Evidentemente. Eh, kantu disko liburu abar baten, uh, bertsio on bat. Ulertu da? Ez, bai. Bertsio on bat. Bertsio on bat. Nik jarriko dut adibide bat eta ulertuko dut perfectamente. Nire ustez, Ineso Sinagaren, azken disko berria da, gozeren, gozariak diskoaren, bertsio Ah, Alea, ba, ah, kantu baten bertsioan bat, disco baten vale, bat, liburu baten bertsioan bat. bat. liburu baten bat bertsioa ez egin dora iten, den. Bai, ba, bertsio, o sea, pe, e, ba liburu baten plan, berxio, duzula edes. eta... Bale. Eh, nik, pentsatu dudanean, eh. izan da, orain dela gutxi eta esan duen, bueno, guai. Eh, ah, bueno, es malakia zen gauzak, rabetarako. Nik esango dut beste bat eh, negozue, bat emati emateko. A ver e, eh, ilustratzaileak atera zuen komiki bat e, eh, maialen lujan ah, bai. ben, eh, bakarkako iruneko ah, bai. famoso erekin. Nik zango dut, BTN hau dela, lengo BTN haren batxio. Jo, da ekaro zure diskoko kanta bat, Jon, gehien gustatzen zaizu da vale, bertsioa. Bai, bai, esa tía está. Bai, Jon, total. A ver, va ba, va te o beste originala baino gehi gustatzen zaidan. Ah, Nere bertsioa hey, baina. A este te sango, este vale. te este sango. Was Nik was bide batez gorroto du e, eh, garai bat eukin duen obsesioarena eta zuek soportatu nindu zuen. Zure kantu batekin o e, sea, eh, lehen aipatu duena. Ez gara bialdiran ah, bai. biziko idatzi nizun gainera. idatzi bai. e, nizun, gora nahi duelako daia... kanta jaso. Eta ez daukazu kantatuta, grabatuta, kanta horren bertsio originala, das. baina bertsioa bai. Yeah. Eri, nik originala nahi bat. esango dizut, hori da, lehenengo diskoan Silvio hori bidalinion kanta, ba. bea kanta esan. Wow, eta, eta ez ez et zan zan okupatuta zeura eta bigarren diskoan berri zaiatu nintzen, baina beste Niri jatorrizkoa guztaren zait, baina karo, entzun dut behin bakarrik eta kontzertu batean. Bai. Bueno, nek zure agotik igual, bi mi, mila bai, gara bai, bai, ja ez dut emezte kantatzen. Eskerra. Ja. Urrengoa, zineman pelikula bat, bigarren atliz ikusi, bai ala ez? Nik bai, nik Bai, bai. nik hori egin dut. Ni eh? Nik ero. Ez que oso memoritxarra, okan nik hariketa klasea guentzate. Zta... Baina alde zaudete. Hori egin dut, baina. Baina, dago e? jende bat zaten duena, ba, bigarren aldiz ikusteko enoa, edo etxean ikusiko dut bigarren Hori azkena inun iratirekin. Ah, bale. Irati bigarren aldiz ikusten duen. Eta iratiko Zina, protagonista baina. da gure kolaboratzailea e, ondietako e, bat. E? Ba, Eiko, e, ja atera da, ja atera da, da, lehen esan daiteke. Zuk zesan duzu eizea? Ba, jetz, no? Uztu e... atera ez laen, joan, kezinea... Ni azkena joan nintzen, bigarren aldiz, eh, Sara Mesaren liburuaren jartutako un amor pelikula ikustera. Azemuz ja, e, da, hori. Ja, niri bat gustatzen zait, Daniel liburu guztoko netako bat, eta uste dut pelikulak, bueno, nahiko justizia egiten dio ja. diola eta ez da gutxi esatea. Ni pelikula ez dut ikusi liburu. Nik bai, azken nikusiet, eh, los jogos del hambre prekuela. Uau. Wow. Prekuela zer da? Pues sekuela Bau, kontrakoa. Usted, bai, kontatzen dizu... Nah. Vale. Trilogiaren aurreko historia zatia. <laughs> Eta? Eta, bueno. Bueno. Vale. danak ikuste ditut, eh? Jakin dezazuen, nire moida random bat. Vale. Ba, Spiderman ateratzen da, ikuste da juten del hambre, ikuste da wow. Disidentes o divergentes, divergente, ikuste da juten daiz. Disidentes, disidentes, beste juten del laberinto, ikuste da Oie, Marvel danak ikuste ditut. Pegatzen dizu, eh? Diz tu, eh? El Hobbit, bai. de Los Anillos, bai. et, danak ikusten bai. dana. bai. Eta beraz irati egin zutenian ba, gure universo imaginario horrekin olako bat, ba, ya ja, gailurra hori. Ez que joan pegatzen ditu pila bat, Paul Urki lagun lagun superrona izatea. Bai, ya. egin naizia. <laughs> Lortu dut <de>, egitea. <laughs> bai, bai, egin gira, bai, Bale, Jon, nahiko zenuke... Bueno, Jon ez, den beste galdera bat. Nahiko zenuke te reenkarnatu. Osa, hil da gero. Bai, lehen dago ezin da. Errenkarnatu, ber jaio? Eh, berrara giztatu. Berrara oso ondo dira. Ikusi dezo pelikula La Langosta. Langosta. Ai, la randoma. Eta zer da? Pelikula hori. Apuntamos. Ba... <laughs> e punto hori asko uste Eh, a ber, ez naiz pasa ondo esplikatzeko, baina da holako distopia bat. Eta da jendea eramaten dute residentzia batera, eta hor hiltzera il, doaz ekiz denboran, eta preso bezala daude, baina aukeratu dezakete zertan reinkarnatu. Eta nunbait ah? batek eh, langostan reinkarnatzea wow. da eh, lo maz ze eun urtetik gora bizi daitezke langostak. baina bueno, eske luze bizitze igual ez da ona, osea ez Ta Gutxiago langosta bat izan da, no, <laughs> Vale, eta galdera honen bigarren partea da. <laughs> berriz jaio eskero nahiko zenukete zuek izan berriz. Nik uste dute ezetz. A ber, nik reinkarnatuko banintz, aukeran katu bat. ez da beste zerbait, ja. Ez que nire dukat kuriosidadea. Ni guztia ikusten dut kanpotik. Ez, munduan ikusten dut zukan baina inoiz ez dut ikusten zure burua. Eta gustatuko litzai dake, ni ikustea bizitzan. Como, ni, biz... Baina ez beste norbait. Es, so, ez, realean bizitza errealean, eukitzea momentu bat dutaren esatea, haber, haber, me beho. kanpotik. Bueno. ikustea zu. Ba, sa, disoziatzea eta gorputzatik. Osa, ez... Ariketa hori laike, eh? Nik izan dut. Bai, des... espilua ditzen zaio, baina. Bale, <laughs> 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 bale. Bueno, a ber. Vale, galdera. Galdera randomena tala bukatu da, bigarren tertulia. Eta, eh, e, zinemaz, desente itzegin dugunez, ekarri dugu erreferentzia eh, oso fuerte da, eta da, Inside Out pelikularen bigarren <tare>. zatia aterako dutela. Ikusita daukazu. Eh, ikusita daukazu lana. Emozioak barruan, buru barruan, pertsona baten buru barruan emozioak nola funtzionatzen duten, erabakiak ah, nork hartzen dituen. Marrazki bizi duna. Ba, ikusi Da pertsona u, bat, batzu dira. Ba, ba, da, ba, zel, ba, ba, zel, ba ikusin, da pertsona baten barruan daude pertsonifikatuta bezala ba, emozioak. Ba, ba, ba. Vale, baterako daren e, bigarren partea eta hau da bakarrik, ba, sekzioa besteko aitzakia, aitzakia. Eta inventatu dituzte emozio eta berriak edo sentimenduak. Osea, emozioak dira oinarrizkoenak eta gero sentimenduak eta egongo da antzietatea. Uau, sorpresa interesa. Identifikatuta gaude orain. Ze komertziala, ez da? Oso gaur egun goz sartzea. Super. Joango gara horregatik bakarri, kualiteke. <laughs> Endazko bueno. horregatik da, klaro. <laughs> Hortaz, eh, itzegin nahi dugu eh, bigarren aldia buruz eta karri ditugu eh, iru azpia tal edo eh, oniburuz itzegiteko. Lehenengo eta behin, eh, nahi dugu eh, bueno, bigarren aldia buruz pentsatzen hasi eh, eta hasi pentsatzen ba, Norre eka genezakeen edo nori buruz hitz egitea posible zen gaurko saioan eta bar e, taragenuela e, ondorio bat e, bueno, nahiko guratxua dela eta da normalean e, bigarren aldi arrakastatxuak dauzkaten e, personak tipoak e, direla tipoak direla berrasmatzen direnak, edo beste leku baten kokatuta ere arrakastatxuak direnak e, eta emakumeak eta genero disidenteak ba ez direla e, horren beste izan etzaielako permititzen edo ez dutela ez dio delako buruari e, permititzen eta bueno hori esan da gerazedin e, hau nahi genuen apunte egitegatik hau baitare pizka pentsatu genuen hasi pentsatzen eta nork ez dauka bigarren aldirik eta panpina utziak eta ber eta asko etortzen zitzaizkigun ia denbora uzian emakumeak eta genero eta pixkat hortik esagen duen ja eske gero hasten baldin bezara begiratzen eta hori horrek zer daukan eta zen bateraino izango den egiturazko eta ipatzea bakarrik zen, ez? Bai, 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 hoxe, Bale, e... Bale. nik honekin baita ere pentsatu duena izan zen bigarren aldi buruz eta pentsatzen da eta ja, berriz lehen gora bultatuta bueno ez, baina bigarren aldietara eee lehenengo aldiak dauzkagula bezala, oso garrantzia handi baten zaiela bezala, ez? Eta beti ipatzen da, lehenengo, al... Osa, lehenengo bigarrenen kontra jarrita, lehenengo aldi beti da, oh, nire lehenengo aldia eta gogoratzen gara eta ezakit zer. Zuek gogoratzen zarete zuen lehen bigarren aldi seksualez? Ni bai. Ni ez. Bai? Bai. Ni ez. Ba, ni bai. Gaixoa. Bigarren aldia. Osa, ez daukat, osa, okurritzen zaizkit aukera batzuk, baina ez daukat kronologia. Osa, lehenengoa bai, baina magnitude horretan, ez? Esaten zuen, oh, lehenengo aldi ez aiz, izango da, tal, kual, jendea bildurtuta. Eta bigarren aldian gainera, okerrena da. Okerragoa da, bigarren. Okerragoa da, ze. Porque, daki zu, da dakizu, se Dakizu, lehenengoan beste, baina, eta zaude, beldurtuta lehenengoan beste, eta kalduta lenengoan beste, baina gainera, ez daukazu aitzakia hori, lehenengo aldia da. Eta zeiten duzu. baina igual izan gauza bera. Igual da izan Ariketa bera. Hori ere egia da. Hori, Osa, ez da ah, bai. errepikatzen lehen dengoa. Zerren goa igual beste bai. esperientzi mota bat izan da. Ja, baina zerren datzen dira igual, igual multzo beraren bai. barruan bezala ez? Bai. bai, bigarren aldia da, baina ez egiten duzun bigarren aldia, baina ja. beste de zerbait ez desberdina. Hombre, inoiz ez duzu egiten gauza bera bai, bigarren aldiz guztiz, ez? Bai, bai. zu gaizea? Ni guzte dut ez ez. Guzte dut ez ez. Ba, ekizun orden. Bai. Bestea. Eske nik hori ere ez O sea, Osa, ez, ben, osa, okurritzen zain horri zan daiteken, baina ez Hemen deno daki zue. Zuek denok, bai, eh? Wow. Baten batek ez. Igual, editu. igual momentu hartan ere etzenekin. <laughs> ja, ja, ja. Igual ez da <laughs> astu zaizula. <laughs> igual, <laughs> igual, e, igual, e, <laughs> igual ez da astu zaizula. Igual ez da zaizu astu. Eta gero Igual ez da jakin izan. Ordalde, gauza, gauza aztergarriak noiz katalogatzen den zerbait aldi bezala. Eta noiz bye, ez. Bai, bai. Bueno, gauza edenak, beste gumbaten sartzeko, baina. Eh, Ezen. bueno, eta e, irugarren puntu bezala ekarri dugu, e, bigarren aldi bat izan daitekela, e, eta e, bueno, ez da inori zera bat, e, da bakarrik komentario e, orokor bat, eta da osoikoa dela e, norbere Umeengan e, ametsak proiektatzea, hau da. Umeak ulertzea zure bigarren aldi posible bezala, eta arduan zuk lortu ez duzun arrakasta, eta zuk lortu ez duzun zerbait, zure umei transmititzea. Rollo ah. erizainen semalabak erizainak izatea. E, eh, rollo. Edo erizainenak medikoak izatea. bai. Ez, da, ez gara guraso, ez bazen ekiten. O sea, Bertso epaia esen bertsolari izatea. Hori da. Ta aldala honak. <laughs> aldala txapel Bai, <laughs> Osa, sea, pixka bat, bueno, orokorrean gurasotasuna zuten bigarren aldi bat bezala, De repente, bigarren umezaro bat izuzuna izatea, ez den zurea, ez? Nik eta gero horren ez, barruan proiektioan. Zugura soba zara. Bai, eta ez dut inoiz sentitu hori egia da, ez, ez nahi saiatu hori ala izan dadin, hori nahiko garbi daukat, ez nahi zela saiatu, ez da oarkabe, oartu gabere bere ez detegin, uste, ez nahi saiatu nire alabak bideratzen, e, nere bidetik edo ez, ez zertan ez. Ja, ditugu eta gainera Osa, ezagutzen ditu gota, nik uste egia dela, ez? Igual gertatu. Niku... Beste, like bai. bide, bat. Eragin bat beti dezu behar klaro. Eta claro. aldera zara. edo kontrara, de hecho. Osa... Ta, ta, azken nian, beraiek ba, ikusten zaituzte txikitatik, horretan, edo eta zurekin doaz lekutara, edo, baina horrez or, gain ez arrez. <laughs> e, punto jarri du? Ez. Ba, ai! Pii! Bai, <laughs> <laughs> esango dugu gero bestela pijarri. Esala, ze, eh, hombre. Mudipen seme alaba kertzain izatea. Hori <laughs> <laughs> da, puntoren aportazioa. <laughs> Eta, <hai, risa> Eh, ondo, ondo. Si comien... Utsi zuen umea klasai, ez, eh, esango dugu, azteko. O sea, Eta ez si sortu trauma, kudeatu. Bai, bai. Ni gustatu ba, ez dela, bai, hori da. Ez da, ez dakit, eh? Bako, etxak gestionatzea galduen bezala Di izan gabe, guraso eta hori ez da Hor beti da barrizko hori edo bai, eta gero aldera edo kontra era egiten dizula Eta nahita ez egiten dizu zure bizitzan dagoen norok bezala Baina, ba. baina bueno, saiatu. Ba, eta igual Ikusta hor duden Bai, eta so. nahi gendurako Jon, gugen fantasia bat <laughs> Eta pixkatxi bat dizugu Ez? Bai Guk ez pentsatu dugu gure beraunaldiaren zat jomaia zer izan den. Oda, zer ger, geratu den zutaz gure beraunaldiaren zat. Zugandik gure beraunaldiaren zat. Ke <laughs> feo hori, Bebe ondakin ja, ez, ja. da hori. <laughs> zer re reinkarnazioa. O sea, garai baten, zuk jon maia, o sea, garai baten, ezan gu oso frikiak ginenean, e, bertsat, ba, gu gamasei urte, amabosta, amasei urte eskanean, zuk pentsatzen zenuen jon maia, eta jon maia zen, mobida guztietan segi dilakatatzen zituen tipo hori. Bai, jo, eta nire hori da, nire zatirik berriena. Ez que guzu, nire Eske, bertxolari fazetan. Claro. Orduan eskatu nahi zugu, besterik gabe, guri segidila bat dedikatzen. <laughs> Ilusio egiten diguzu guri segidila motx bat egon lasai. Motxa. Alba duzu, Al duzu, nahi duzu. Ez duz, ez duz. Ez duz, ez duz. Ez duz, ez duz. Ja, ja, ja. Ima gauzit alo txaba. Ja, ja, nigo miretzin auteta. Esaten diat, ez zei, ja, kantatzeko. Gua, fatal. <güls> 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 Egeo pasago, kritikatuko nuke beste podcast batean. Gua, era bani nuten. Abixatu diogu aurretik. Abixatu diogu, pixka bat. Ja, baina... Ez da prestatzen. Okerrago, abixatzi againera. Ja, ja. Estela buka eran nahi baduzu. Edo bestela ez egin? esaten dezuez egin, eta aukera desegin, hemen ze aukera klasea ja iritsi zait aizea, hor selba eta hor oiana eta hor txean erlaztana, bertsoz bertso eramana moda honek, Ola narama eta sentitzen dut fama dut segidiaren Ez da izan erresa, jo lehen promesa Azkar kantatu tu beza, mantxo fama neukanta Ezin ja azkar kanta, haundia nuen planta Tasartzen nuen anka, ezin moitu palanka Eta asten nintzen, hain mantxo, gaur bezela xezen atzo eta ezin pausorik eman ofizio anta teman teazten nintzen bakarka eta ezin nuen hautsi marka kantatzean abanera alako mantxo gainera Anziru bainera ez itxasoa eta zera ez olatu ez ezer beti kantatzen oker, baina transformatuta, az hartu nuen batuta eta etzen ere kulpa geroia azkartuta zea biadura hori zen lilura eta nere kultura hasi zen aventura hautsi bain nuen muga eta argitu duda orain naiz ja azkarra eta naiz horren txarran baina pixka bazarra daukate san beharra obez azpimarra hemen txe BTN zer da hau ba aien ez arreta ez eme, ez alaba ez E, eman aukera garbi bigarren bizitzari Segibeti kantari <laughs> Epiko Eh, guau, guau, guau. Vaya, vaya casco que es raro, guau. Ya, ay, guau. Momentos de titulares epaya casco que tipo. Guau, me dice con momento o neneta cobra. Guau, como momento random bat Au cuenta tu co, au cuenta tu. es que ricasco y yo. Así era en planteado, guau, y te digo, seguí villa guion hay acudir contra, bañogeres en el ske. Así digo, O esto era Bueno, eh <laughs> Asi e, ikusiko zen utenak aso eta <laughs> ikusi ez ba orain jakin gozue e, programa bakoitzean aldiro gonbidatu bat e, gonbidatu bat ekarriko dugu baina e, horrez gain e, kolaboratzaile bat ere etorriko da Hortaz gaur e, gurekin izango da ah, sorpresa a... sorpresa bat eta orain etorriko da eh? ez? Vale <hazurra> Aixo, Aitor, Aupen. hemen daukagu, hemen Aitor, altuna, dena gure languna. <laughs> eh, bere sekzioetxoa egitera, eh, nire humorista favoritoa, Aitor altuna. Bai, ementxen ator, nator super urduri, egon aiz izkina batean zuei behi da, eta nator pixka. Buere urduri gaude. Uh, ba, jo, ba, bueno. Nik ere bando ah, kan, vai. zuk bezala kantutxo bat beretzat. Ah, bale. Ai, torren bomboi kaja, <laughs> nahi degu txobatu. ba, ba. ba, ba. Da, gaira sartzeko, perfecto, tortzaion. Eh, Ez akitaz, tuztai zuen gaurko xagaurko gaiazan bigarren aldiak. Bai. Takarria karriak sekzio txobat, bigarren aldian ingurun. Ondo, ondo, nahiko pertinente. <laughs> Egiaz, bueno, bonboitxo atzukarritu denengo goxatzeko, eskatuko izte bakoetzai bat hartzeko, <laughs> jan lasai, gorde poltsiku, nahez zuenaen, geroako utzi, <gülüyor> baina <gülüyor> euk... bakar bat, <gülüyor> bai? <gülüyor> <gülüyor> bai? <gülüyor> <gülüyor> bale. Bai. <laughs> bale. Juan hartu pasatza. Era kutsi da den, hartu duguna. Bonboietan oina hartu eta... jan bale, nengoa hartu eta janla sai, bai. Zer da, de personalidad ze bonboi aukeratzen dugu. Eikusiko deu, kontua, nekala persatu haberet sekzioat eh, oso, oso, oso interesgarria e, bertxolaritzan inguru, bueno, nentorren dite bat, oso lokoa. Noski. Baino, e, aste lenontan, e, mo, nik hartza beti prentxa irakurtzeko, nazionala, internazionala, e, aste hartetan batzutan, berria, bueno, aste hartetako ustet, eta, jo, pues, e, irakurren nun. Ba, omen dago, e, ikerlari bat, e, izen abula, e, Margaret Bombochi. <laughs> Bai, be, bere, bueno, be, beata noin arretuta da no. gorko sekzioa. Bai, Margaret Bomboiki, italiarra bea. E, eh, ikerlaria da bea, italiarra, bea da ibiltzen da, eh, psikologian, antropologian, bueno, zientzien bueltan da bil. Psikologia eta antropologia batera? Es que le da a todo. Guau, guau. Bai, bai, bai. Eta pasteleria. Bai, bai, oza, sea, oso, oso, oso jantzia, eh? Eta oso ezaguna da, bea. Bai, eh? Bai. Ba, no, Zuke irak... zentzen zen duen? Bai. Ez es que... Eta eh... ez oso jakin txuani. Antropologian bai, Bueno, ahi todo jarra ditu mesi. Jartzia da, gero, eh? <laughs> bai. Ba, bueno, Margaret Bonboitik... Em... Eh... <laughs> bea da, Michuriko Unibertsitateko <laughs> ikarlari bat. Michuri. <laughs> Missouri. Bai. Eso eh, Missouri. University Missouri. of Missouri. <güls> Euskara bakarriak etenentzat edo Missouriko unibertsitatea. Oh, no. Bai, M U S oh. U M. -e. <güls> um. Vale, vale. Bum. <güls> vale, cerca Margaret Domoikek plantatze iguna. Bueno, markatu. <güls> Preston. Esuek eh, uma Moika uten bertan. Eta mm. bomboi aukeratu zuen bonboi bat. <laughs> Erreixa izan da, lehenengo bonboi aukeratzea. Mm. Ez. Nei pixka gaztatu zait. Ez Eski, asko zeuden. Bai. Bale. Margaretek esateu justo lehenengo aukeratzea eh, oso zaia izateala. Aukera piloa dauelako. Eta ez daulako jakiten, uf, lehenengoa jate bat hau bigarrena zer di joa, no? Baina bere teorien arabera, bigarrena aukeratzea super superrazkar. Orduan, eskatuko ez bigarren monboi bat aukeratzeko. Eta bigarren monboi hau ez jateko. Bale. Bale. Ba. Venga. Ba. Uf. Ez du esan behar zein hartu dugun. Mm. Ez lehenengoan ez behar. Ez lehenengoan behar dindio, bigarrenan utzi mai gainean edo bueno, erakutsi, edo... Beaitu itua ikertzen, bueno, eh, margarete bonboikik. Eh, <laughs> mundu maiako ikerketa bat e, txokolate fabrika desberdinak entaitu alanean. Eta e, bere teoria, bigarre monboi aukeratze deula askoz ere segurtasun hau digokin, mm Ta, bigarre monboi aukeratzeko moduak edo aukeratu monboiako eto da, mm. esate gula gu bigarren aldiak dakau. Bigarren aldiak nola bizitugun. dugun. Mm -hmm. Etzen duten ez dutzen beha. Eh. Eh. Bomboiki? Bai. Nire bezuela, uste dut zerbait izan digutela. Eman, aizea Informazio gutxi dago eh, interneten, eh? Arregia aipatu antropologia eta psikologia, hemen egin bi edifizioak daude batera. Hmm. Ta igual, bi edifizioak elkartzen diren gela horretan, igual behar gazki bat egon daiteke, me suena. Egon daiteke, egon daiteke. Oh. Bai, ez da egin dini hortik, bai, egon daiteke. <laughs> <laughs> bale, zegoen bai okratu zen, mesaz erakutsi edo... Ah, bai, nik... Eh... Nik hau, eh, beltza, Beltza eta boro bila. Bai. Izan dara nire lehenengoa hori. Nik lehenengoa ez duen ez hau hartu bigarrena hau nahi nuen. nik orin nahi nuen bigarrena, baina bera gartu duen ez hau hartu duen. Ba, nik wow. eta wow. bigarrena wow. Iu, ba. berdina hau hartu ditu. Berdina hartu ditu. Lehenengoa eta bigarrena berdina hartu ditu. Wow. Nik lehenengoa hau hartu dut, oza sea, hau hartu nahi nuen, baina ez dut hartu ez dakitzer gatik. Bomboitiko lehazan, pego. Berdina, gertau zait. Eta nola zugartu desun txurilla eta nik ez errepikatzegatik, baina nola txurilla nahi nun azira batian, ba, zeukan hartu det. Bua. Ba, ez que bonbotie. Ez es que nahi nuen txurilla eta beltza, oza, biak nastea asko uste zait. Hortu nahi hori beste, da. Bueno, tia, baina eske que belbeltza beltza ez dago xoa. Bara. Artu lehenengo, beste txurilla daukana eh, bueno. honekin eta horrein hau. Bueno, ez du importa. Ez, es que da, ez importa du! <laughs> asko! Kara, da, kontu kontua asko importa du! <laughs> e, eh, hauek, bikolertako bomboiak irukoak ere bazo duen, e, bonboitik klasifikatzaitu eh, zalantzatiak bezala. Ba. Bai. Zuen bigarren aukerak ja, ba. zalantzatiak. Esta kit, esta kit. Mm, bai, bai ez dakit, bai, nik uste bai Oso errore marge txikiak a Ez dakit, eh? <laughs> bai, eh? Eta irakurreko izuet, ba, beak, ita duen irakurketa, edo, bueno, beak, eh, inglesa eta italia no ziteu, hain ikitzu ditut alnun, alnun, bezala. Vale. Orduan, nerreta joan, zuenakin hasiko gea, zuen bomboia da zalantzatia, eta honakoa dio. Oso pertsona intxe zara. Ez zara zure buruaz fidatzen. Konfianza gehiago hartu behar duzu. Gaur gaurkoz, txirri mirri eta txirri ditonen, bigarren aldia bezala zara. Hortz hau, Baina ezaki. Junior, no. Junior Beti ez zaizkizuen gaizki joaten gauzak. Eskeni ez zaiozu benetan bigarren aukera bat zure buruari. Bale, hau da beha plantatzeuna, bai. Txirri mirri eta txirri bitoni bai. Da, itzulia, baita Txirriti, mirriti eta txirri bitoni. Zoskan <laughs> behar, eta bueno, horra itzun da ez nila agumatekin, bai, itzultza dana, ta. eta hau itzultzen. Ez dakit izlatuta ikustez duen... Baliteke, baliteke, igual bai. Bai, oza, ni bana izan antzatia uste dut. Zuri entzun arte. Horain argiagoa. Asko pasatzea hoi. Osa, <laughs> boitik bere ibilbide azkenian eh, ontan, hau da, bere yeah. ibilbide trajektoria akademikoa Baina izenare, horti dauka ka <laughs> Kasualia dia <ya> esan da <laughs> yeah. Aitaren trauma, aita seguramente pastelero izango zen da Bai, Roid, bai. Txokolaterua Bakito <laughs> <laughs> <Maquito. gülüyor> Aizea, zuk ze, ze bon boi aukeratu ez du? Eh, txuria Zuri-zuria Bai. <laughs> Oia izena bomboiana. Bai, na. <laughs> bai. <Bye. Bye. laughs> ba, margaretik. Milu zeren, bigarren aldia bezalazara. Lene aldia ondo joan zitzaizun. Aukera asko zauden, bigarren aldia gaizki joateko. Ba, bueno! Ausa handia erakutsi duzu. Horrela jarraitu behar duzu uste duzu na baina beto joango zaizu bizitza. Jo, eh, oh. izea, jo, eh. Banekien. Vale, ba, se, se, se zel -truz. Zel -truz. Uki, nahizun, ez da. Banekien izala ona. Zalantzarek auki, jonek bomboio gina izun ez daukeratu. Zalantzati. Mm. Zalantzati. Mm. Bai. Eh, ondo aizea, jo, zorionak tia. Ez horregatik. Zorionak okay. egin. Zorionak <laughs> <laughs> egin. Bomboio gila esaten no? du. <laughs> <laughs> Ay, es que hola, <laughs> hola, da, bai, bai. Hemen, min luze bai, bueno, itzultzeko taula ekoitugu like, arazo batzuk, baina, bueno, lengueti luzteti. Zan, eta... Eta itzulideu. Tontxatzen du. Eta, oian azure bat moia zein da? Hau. Mm, Benta, borrobilia... Mm, iruko zitala. Ostra. Iruko zitala. Eta, wow. e? Guau. Iruko zitala, <laughs> e? Gainalena, ituzate bai. <laughs> <coughs> Ta hau da, e, bonboitik, ba, besten duna. Debea iru, errepak, errepik nahi dioten ikasle bat bezala zara. Ez duzu ikas bat bera ere gain ditu. Badakizu errepikatu egin behar duzula. Bigarren aldiz debea txe iru osoa, Uau! Wow. Ala ere, zure eskua egon guztia egiten ale duko zara, bigarren hori ez bizitzeko. Zure ustez, bizitza bat eta bakarra da. Ta ez zaude, bializ gauza bera egiteko prest. Jo, abi aldiz hartu dut bambu ebera. Pues hori. <laughs> pues hasi. <laughs> bai. Hene, a ver, pixka bat asmatu du igual, eh? Karo, ez asmatu, ez gau da zientzia. Ez que gero geniak zete bau horosko. Ez, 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 ez. Ez es que ikaske es que eta burua ematen zen un... Bai, total. Mobi da chungo hoe que sate, no la. Eso sarto. Sate si Uau, Wow. Ori asko saten zuten ikasketa buruek. Wow, la risteon. Ya. Enfasia bateko pizkatorri. Ba, hausia da pixkan dere sekzio, ha? Jo, eh? Beti bonboia, bai. egon godi hau? O... Jandaiteke! hirugarren irugarren bate bai badago. Baina ikertzen da bil pixkatea ere... Irugarren <laughs> aldia. <aspektuai. laughs> bai. Mm. E, baten batek, daikoa lu, margaret bonboiki honen, e, ikerketa lerroa edo jarraitu. Argiakoi ipasako kontaktua, erreportaje bat iteko dena dalakoa, larruntxo bat ere, alko zitzaion, Baio. ez? Mm. Bide batez, ba, ere zabaltzeko bere... Bai bere jakintza guzti hauek. Eta, bueno, ba, nik ere eukiko etela bigarren aldi bat podcast ontan, así que, ba, asíke, bye, ba nao, ez, pero eu! Kosta, kosta izu! <hizo>. bai! <laughs> Eskerrik asko, Aitor! Zeona, Aitor. Hola. Barkatu eta zeona, bonbotxe jonderea. Jove. Bueno. Eta honekin, ja zera bezala guaz, ez? Bai. Eh, ya, bigarren bonboia janostean, itxaron. Nei. Geratu zaigu programa arraroa, ze... Eskerrak esker buruz, ez? Bete, aldiak beti dira arraroak. Nei, baina hau zen transizio bat. Urrengoan jaz dator bertsolaria. Esperdu du. Inyor. Bueno. bigarren aldiak buruzko zita bat. Wow. Este propio <laughs> begiratu. Este... Zoizu? Bai, ze irakurrita hau liburu hori. Eta Victor Frankel izeneko psikoanalista esan dezagun eh, konzentrazio... Bombojina. Bombojina ben, Konzentrazio ere batzutan egon zan. Eta gizan miseriaren, misuriaren, eh, infernutaraino bajatu zen. Eta... Eta gero zikonalista bihurtu zen. Bera, infernu superribiente bezala, tera zen, ausbitzetik eta. Eta bere famatuenetako batek esaten du, zu bizitza, bigarrengo aldiz bizitzeneariko bazina bezala hor izaten du mm. lehengo ba, aldian gaiskiekin lehengo gaisk bomboki teoriarekin eh lehengo aldian gaiskie egindako guztia jakitun ja ja josetasia ja gero zaila, eh ere le lehengo bizitan jaten zituen tipo eroskiko bomboiak eta gero bigarren bizitan ja basekin mec bueno Bein. eta amaitzeko saioa amaitzeko erabaki eh, genuen egingo dugula nolabait e, saio guztiak berdin amaitzeko apostua nahi dugulako, nahi dugulako Zuek pentsatzeko programak asko prestatzen ditugula. <laughs> eta e, proposatu diegu, bueno, proposatzen ari gara gonbidatu bakoitzari, bere aurtzaroko argazki bat ekartzea. Orduan, Jon, e, izotza usteko eta zuez lotxatzeko lehenengo nire No. Umetako argazki bat ekarri dut, nire umetako argazki mitikoena. Aia, bai, ma... denok dugu. E, bai, bueno, hau da nire lehenengo bizitzan. Eta hortik... <laughs> e, jaio <laughs> e, bai, bueno, edo. Iaia hil Eta hortik, pues, e, psikoanalista hau bezala, e, superviviente atera nintzen. Eta gaur egun, ba, psikoanalista, baina... Kasi, kasi. Buah, es que benetan ematen du zaudela... Ematen dut Beste los si, e, Simpsonetako marzianoa. <laughs> Ez da <ki> gizintzen <laughs> baina marzianoa. <laughs> Ez <danya>, ete pelikulan <laughs> badago momentu bat, non, e, egire dituzten aprobak eterekin, erdi operatzen dute, zakezer, Buah, zer, oso da, gogorra, baina hori. persona hori. Ke <laughs> <laughs> <Que> feo! <laughs> Antzalakazue! <Day>. Eh? <laughs> <laughs> Zuantzeko azinen? pixka bat, pixka bat ondiagoa eta pixka bat poletagoa. Pixka bat, eza, eza ingordina bezala. Como gusti sin da este la vaina. Eginagoa. E garriko dut. Ya su calda tua, gaitzen bai. Su izan bueno, zinen bigarren aldia. Cocina tua, cocina tua. Berate lasan le nego. Berada nire bigarren aldia bai. Vale, vale. O sea, ni jaime <laughs> bueno, orrela izan da año. Es que recasco nere pertsona valoratzeagatik, supongo. Eta orain bain, eh, Jon Bialdu, bidali dizki guztuain bat argazki. Bai, iru edo. Hau, era, hau dugu, oianak esaten zuelako. E, nire ustez, e, zure e, bakarkak, osea, zure agur mitikoa, lauretan mazazpiko txapelketakoa da, ez? Ha, ah, bai. E, orko, birra oso antzekoak, ematen dizkit Jon honek, hile horrekin. Hile da, eta igual, erropa. Oso, pixka Beatles eh, bada. Ez bai, pixka, bai, bai. Bai, hemen esartu hartu dut serie ontako bat hemen dago, behitu? Mm. Ez da ez? Ah, bai. Berdina, jartxe berdina eta bai. Da, flekillo berdina. Guau. Wow. <laughs> Azalean, De, bai. Ez det, da ikusiko ez. Jon txiki hori askotan horatzen dut egia zan da. Eta hori da urretxun. Hor urretxun bizin nintzen, zumaiara bizitzea jun aurretik. Iruro gehi eta... Amazazpi, Ez, iru, iru eta mes sortzia edo izango, mila behatzi lehunde iru eta mes sortzi edo izango da. Alpentsa. Bai, suposatzen dugu mila sortzi lehunean horrein dikitzen dira. mila behatzi <laughs> lehunde <laughs> <laughs> iru eta mes sortzi. Wow. Eta, bai, bai. I, izango da baita ere... Ekar... Setenteroa da, setenteroa. Ja, ja, izango da, dakartzen gombidatuen artean, baita ere, eta k generazionalaren <laughs> <laughs> erakosgarri, e, ea zuribeltzean dagoen argazki edo ez. Bai. Gurea bai. koloretan daude. ja, hasi ziran, eh, koloretakoa. Eh, ja, baina, ba, txan, metakoa koloretan, baina, bai, ez, eh, zen, bai. Nik esan gau, zukan hartzen diozun bezala, nik, bidalitzen duten egon, whatsappeko tatlera, enekiela zen, aizearen edo jo nago. <güls> Ala, ia, e, gezurra. Zin, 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 Ba, nik ikusten diote. Nik ez. Ostran, lehen, atzo, beste elkarrizketa bat edukin, no? Beste bat, ez, elkarrizketa bat. <laughs> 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 ez gauza hau bezala Bikain, <laughs> menkanta, oso ondo Ulertu duzu kontzeptua <laughs> Eta Eta Itzeite da esan nien Konturatu nintzan, ditadura militar bat Ien jaio nintzala Hori ni. claro. la hostia da eh? Ja <laughs> fuertea da Hori guain distantzion eta dipetxatzen jarkotzea Ditadura <laughs> ez Derrepenteko horatu nintzan Baina hori zugarria ditadura militar batean mm. jaiotakoak gaudela hemen hola xendo normal. Como si esta, nada egia da, bai, bai. ditadura bat. Osa, eta ez gala ikona batzu. Bueno, eta horrein dik biziko dira, gerran jaiotakoak. Eta baina ez dakit. Neretzat horrein hori da. Bai, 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 nire ditu nomoa. Ba, ba, ditadura militar batean jaiona. Hemen Euskal Herrian. Hori pasada, Bueno, pues Uy, eta usnarketa no, Eta sorionxo ondoren. ondoren. Eta bumerro honen laguntzanekin. Bagoaz, eta urrengo programara arte, bi aste barru esango genuke. Eh, Posit argia bici? puntu eusen, eta bueno, en podcast plataforma guztietan Zer egun tatu dago? Zer egun testuan? Baina gara? Bai, ondoia, nah, ondoia, esan behar da, egunterik guzti guzeio Ba, hori, ezkerrik vale. asko, eta Urren hor arte? Eta horreko gara beste gauza oso ezberdin batekin, baina izen berdinari Bai, hori, pozik bizi, Muxu bat